Tarte hau Tolosako udalak babesten du. Bueno, hasiko gera, Bai, momentu bat, Begoña, arratsalde on denori. Osoko bilkura aurretik Tolosa lotzeneko batzar unibertsala izan dugu, ezta? Batzar unibertsala, baina aurretikan elkarretaratza bat egin duguen Plaza Zarrian eta hasi baino lehenago aipatu nahi nuen. Ez dela hilebete berriz ere beste elkarretaratza bat izan gendulako baita ere plaza honetan bortxaketa bat salatzeko. Aho batez egoera lazgarri hauek salatzea importantea da, eskertu nahi diot Tolosako udalari eta alkateari bereziki Tolosara etorri izana eta baita ere Tolosa... Ibarra, esan dut Tolosa. Esan nahi nuna da, eskertu nahi diotela bai Tolosako, barkatu, nik nire buruai, Ibarrako alkateari eta baita Ibarrako emakume taldeari eta baita ere Tolosako emakume taldeei hemen danak elkarrekin kontzentrazio hori egin izana, ez? Gero beste alde batetik, Lore Agirrek ezin du etorri eta Begoña Tolosa gaixo dago, indarra berreskuratzen nahi da. Seguru nago telebistatik osoko bilkura jarraitzen arituko dela, beraz, luzatu nahi diot besarkada bat denon partez. Eta bai, Begoña nahi ezunean. Bai, niri etzegoki dena hasi nahi egiten da. Lehendabiziko puntua, ondorengo akta onartzea, 2018ko apirilaren 24ko ohiko osoko bilkurako akta. Azkeneko puntu, osasun inbostetatan, aldeko botoa eta aurkako kontua boto guztian dago jarrita. Barkatu, bai. Barkatu hori zatu zaigu. Hau da, 31. horrian? Bai. Orduan izango da, barkatu Cristian, orduan lehenengo bozketan izango zen aurkako botua, pentsatzen dut, eta bigarrengo bozketan izango da alde. Listo, Hau batez orduan, zuzenketarekin, Bigarrengoa, hau bai izango litzatekela Tolargi soziedade mugatuaren batzar unibertsalaren paperean, kasu honetan, udal batza plenoa da, baina kasu honetan funtzioak izango lirateke Tolargi soziedade mugatuaren batzar unibertsal gisa, eta da 2017ko ekitaldiari dagozkion urteko kontuen onarpena. Bai, kontuak administrazio kontseiluan aurkeztu dira, ez dago aldaketarik, ez zegoen orduan eragozpenik eta ez baldin badago orain ere, bozketara pasako gineke. Aldeko botuak, aho batez onartu dira. Hirugarren puntua, Tolosa lotzen, Soziedad Anonima, Soziedade Publikoaren desegitea eta likidazioa onartzea. Da, administrazio kontseiluak eta batzar unibertsalak egindako proposamena onartzea. Bai, zerbait aipatzearren, Tolosa lotzen Sozietate Publikoa sortu zen 2009 urtean, urte hartako irailean, eta berez sortu zen urte hartan bertan onartu zen Tolosako hiri antolamenduko plan orokorrak aurreikusten zituen hirigintza lanak kudeatzeko. Azken urtetan ez du inolako jarduerarik izan eta legez ezin direlako justifikatu gaur egunean defizitarioak diren sozietateak berau desegitea eta likidatzeko erabakia hartu zen. Bai administrazio kontseiluan eta bai batzar unibertsalian. Importante da esatea bai balantzeak inda inventarioarekin ados gaudela danak eta lehen hartutako erabaki hori guain udal batzak bere egin behar dula, ez? Onartu egin behar du. Ez, gutzako ados eta poztekoa da Tolosa lotzenen desagerketa edo soluzioa ematea.
Ez gea inoiz izan sozietate tipo hone eta modu honetakoen gustoko. Argi izan dugu beti sozietate hauek administrazio publikoak eskaini beharreko gardentasunaren kontra dihoaztela, opazidade bat eman izan du diotela sozietate edo administrazio publikoak daukan publikotasun hori ilundu izan dutela. Iruditzen zaigu betianikan izaera pribatuari erantzuten ziotela eta guk izaera publikoa dugula, beti egongo da erakunde mota honen kontra, Tolosa lotzen kontra bereziki, iruditzen zaigu gaina Espainian sozietate hauen izenean administrazio publikoetako zenbait lagunek oso modu desegokian kudeak eta oso kaskarrak egin zuztela kontrol publikotik kanpo naiz eta publikoak izan egunean, eta horregatik pozten gea disoluzio hau gaur hemen hau batez guztion artean eman dela. Bai, ez pixkata argitzearen, sozietatea publikoa da, eguneko eguna, zuk aipatu duzun bezala, ez zait iruditzen alderaketa egin daitekenik Espainiako beste hainbat herrietan gertatu dian kasuekin, Tolosarekin, ez da. Nik uste dut bere garaian erramienta importante bat izan zirela udalentzako eta bere funtzioa bete zutela, gaur egunean legez funtzio hori egitea ezinezkoa da, legeak aldatzen direlako, eta baina funtzio hori betetzen ez dutenez, guk ere ados gaude orain iraungitzea eta desegitea dela egokiena. Bai, bueno, orduan aldeko botuak. Aho batez onartu da. Urrengoa, laugarrena, kiroleako diru laguntzak erregulatzeko ordenantzaren aldaketaren hasierako onarpena. Bueno, kaixo, arratsaldeon guztioi. Legen aldaketen ondorioz, kirol ordenantzetan, bai ordenantza espezifikoan eta bai lau eranskinetan, hau dira kluben egiturak, eskola kirola, jarduerak eta igeriketa kanpainan aldaketak eman behar izan ditugu. Gehien bat, aldaketa gehienak izan dira diru laguntzen ordainketan, non gehienez, aurreko urtean jasotako diru laguntzaren 50% jasotzeko aukera izango da aurrerekin moduan. Aurten edukitako arazoak erabatean soluzionatzeko eta berriz ere ez gertatzeko ez. Ere, diru laguntzen irizpidetan, baldintzatan eta bere kontrolan aldaketak emango dira eta esan nahi nukeen gure jarrera arazo gero eta gutxien egotea eta dena modu hoberenean aurrera joatea da. Mila esker. Bueno, orduan aldeko botuak aho batez onartu da. Vale. Bosgarren puntua, enpresen lehiakortasunerako diru laguntzen ordenantza espezifikoaren hasierako onespena. Bai, pixkat argitzearen puntu hau. Tolosako garapen ekonomikoan industria sektoreak duen garrantzia uka ezina da, ez? Gehien bat enplegu sortzailea dalako eta gainera kalitatezko enplegua delako iraunkortasunari eta egonkortasunari dagokionez. Azken garapen ekonomikoaren batzordean aurkeztutako azken enplegu planeko emaitzetan, sektoren honetan sortutako enpleguak, behin enplegu plana bukatu ondoren, oraindik mantentzen dira 80%, ez? Herriko enpresen izaera zein den ere oso jakina da, eteak dira, enpresa txiki eta ertainak dira, eta metal mekanikaren arloari lotuta daude. Industriaren eskumena erabat jaularitzakoa izanik ere, bai eskualde mailan Tolosa galdera garatzenen bitartez, aurkeztu duena aurten bigarren lehiakortasun plana, eta bai hainbat udalek osagarri modura, hainbat ekimen egiten, saiatzen gera egiten lagungarri izan daitezkenak, ez? Coworking zerbitzua adibidez, momentu honetan ja dagoeneko eskaerak jasotzen ari gera, enpresekiko gertutasun hori lantzen ari gera legealdi honetan baita ere, hor dago antolatu genuen enpresa eguna esate baterako, eta lanbide heziketarekin egiten izaten ari gera harreman jarraitua.
Harreman horren ondorioz sortu zen enpresa lehiakortasunerako diru laguntzak egiteko proposamena, ez? Eta gaur onartzen deguna da diru laguntza hori eman ahal izateko ordenantza. Helburua da jarduera berritzailea sustatzea enpresetan, gure herriko enpresetan. Eta hoi alde batetik eta beste alde batetik baita ere balioan jartzea lanbide heziketa bera. Lanbide heziketatik sortzen den prestakuntza eta jakintza gure herriko enpresen eskura jartzea. Proiektu hau ez da berria, hau egin izan du daleno ere, baina udalak momentu honetan bultzada bat eman nahi dio. Gehienez ere 50 langile dituzten enpresei zuzenduta dago, baloratzeko irizpideak ordenantzan bertan agertzen dira, eta finantziazioko gehieneko kopurua izango da 3.000 euro edo kasuan proiektuaren kostuaren 75%. Eta hoxe, neukan esateko. Bueno, guk ere konsiderategu pasu positiboa dela, eta bereziki pozik gaude deialdi honek izan duen garapena eta eztabaidagatik ekonomia batzordean. Hontan posible izan dugu ekarpenak egitea, elkarlan batean aritu gea apur bat deialdi hau kudeatzen, eta bereziki azpimarratuko nuke gure ekarpenik handiena kaso izan dela, hasieratean zuen izaera oso industrialetik izaera zabalago bat ematera zerbitzu berritzaileak ere sartu ditugunean lagundu dituzken ekimenen artean. Gure horrela askoz egokia hartzen ditu ekonomia berriak, emandazun eta beste ekonomia batzuk, nola ekonomia kreatiboak, sortzaileen ekonomiak, teknologia berriak ekarte dituzten zerbitzu berritzaileen alorrare bai pixkat hasierako dokumentuan bazter batean giltzen zen, eta gehiago prototipo eta industria tradizionalaren ikuspegitik zertzen delako. Azken maratu berez ere, elkarlanan deialdi honetan, hori positiboa da, olakotan, nolabait Tolosako eta Tolosaldeko ekonomia bizkortu eta sendotu nahi dugu eta aldi berean enplegoa sustatu. Bai, aldeko botuak, hau batez onartu da. 6. puntua, 2018 kreditu aldaketa gehigarrien hasierako onarpena. Bai, hemen argibide bat, 6, 7, 8 eta 13 puntuak kredituei dagokienez batera argituko ditugu honein. Jokin Azkuek esplikatuko ditu, danak batera, 6, 7, 8 eta 13. Diru laguntzen eranskina baita ere. Aipatuko ditu nahi dezute, Bale, bai. 6. da irakurri duana, 7. da diru laguntzen eranskinaren aldaketaren onarpena, 8. konpromiso kredituen eranskinaren aldaketaren onarpena, eta 13. dia hainbat kreditu aldaketa, kreditu txertaketa, kreditu gehigarriak, eta, horiek, 13. puntua da bakarrikan horren berri emateko, ez da bozkatu behar. Bai, atxaldeon den hori. Azteko esan behar, lehen esan bezala, eztabaidarako zenbait puntu batera tratatuko dire herritarrentzat errezago dalako jarraitzeko, ze bakarri da prozedura administratibo eskatzen dugu bide bat edo beste hartzea eta horren arabera planteatuta daude gaizarren da, baina ulergarriago izateko espero bintzat, era zabal batean aurkeztuko ditugu. Batetik, aipatu beharko genituzke 7 esparru lantzen ditugula, kreditu aldaketa honetan, eta bana-banan joango nizazten importantenak, garantzizkoenak. Badira txiki batzuk, ez ditugunak aipatuko, ze xehetasun oso txikitan sartuko ginak eta nahasteko izan liteke. Aurreneko izango litzake generoaren berdintasuna eta kirola sustatzeko proiektuk. Horretan, generoaren berdintasunerako programak garatzeko da, urtero burutzen direnak dira, aniztasuna jarduerak, hain zuzen ere, eta kreditu aldaketan jasotzen dira lehen urten bezala guztira, 5.000 euro dira. Kirolaren sustapenerako eta Tolosalde eskualderi proiekzio eman nahian, emakumeek gidatuko duten trainerua abian jarriko da. Horretarako Tolosaldeako udalek biztanleko 0,50 zentimo jarriko dute. Guztira, Tolosa jarriko ditu 10.000 euro. Bigarrengo esparru izango litzake garapen ekonomikorako proiektuak.
Hor dugu Babarrun kofradiari 5.007 euro emango zaizkio bere urteko jarduera burutzeko. Beste programa bat lehendik datorna eta berriz proiektuarekin aurrera jarraituko dugu konpromiso horrekin eta horretarako aurreikusten dira 11.350 euro. Ia da, 7 dendak parte hartzen dute honetan da espero dugu urte bukerarako beste 2 gehiago egotea. Horia burun, Kogorkineko proiektua aipatu da, emari deiturikoa, eta hori abian jartzeko azken ukituak egin behar dira eraikuntzan, zenbait vinilo eta zenbait altzari jarri. Horretaz aparte ekintzaileak sustatzeko deialdia abian da, hori gizarteratu da eta horretarako diseinatuta dagoen komunikazio plana burutzeko bitartekoak jarri dira. Guztira, 29.000 euro jarriko dira honetarako. Hirugarrengo esparru izango litzake kulturaren sustapenerako proiektuak. Erraldoi eta buru handien konpasari 10.000 euroko diru laguntza izenduna zuzena emango zaio Japonera bidaia egin dezan. Han aukera izango dute Tolosako kultura eta berein jarduera edatzeko. Laborrengo multzo izango litzake alde zaharren birgaitzea, berpiztea. RC2 eremua garatzeko azken eskurak eta burutzen du udalak. Falta den handiena dau, hain zuzen ere, Oiarbide ostalaritzako eraikuntzan dagoen erantzitako hegoaldeko eraikina. 3 solairutako eraikina. Eraikuntza hori eskuratzeko gehienezko kreditua jartzen da, 420.000 euro. Erosketa burutuz gero, falta zaigu Oiarbide parean Erribera ondoko horma eraikitzea. Egun proiektua prestatzen gabiltza. Hori burutu ondoren, preste ongo ginateke proiektu hori abian jartzeko eta horreko estako etxe bizitzak burutzeko. Bosgarren esparrua izango litzake mugikortasuna eta ingurumenaren esparruan hobekuntzak egitea. Argiztapen publikoan hobekuntzak egingo dira. Horretarako dirulaguntza jasotzen ditu udalak eta dirulaguntza kudeatzerakoan burutzen dugu ohiko legez diru kreditua. Kasu honetan alde zahar osoan LED sistema jarriko da eta baita ere berazubin. Horretarako 85.000 euro inguru inbertituko dira. Bestetik dugu Elosegi parkean hobekuntzak burutuko dira. Orain abian jarriko dira hobekuntzak parkaren gailurrean dagoen miradorean. Eta ondoren eremuan dagoen itxitura birgaituko da. Zenbait lekutan apurtuta baitago. Azken honetarako 56.000 euro jarriko ditugu. Bestalde, Tolosako pasealekuetan mugikortasuna eta irisgarritasuna hobetzeko, zuhaitz ondoetan dauden zuloak estaltzeko plana abian jarriko da. Eta horretarako 58.000 euro jarriko ditugu. Bestalde, hiri auzoen dinamizaziorako proiektuak burutuko dira. Kasu honetan, Amarotzeko bizilagunentzat auzo-etxe deituriko eraikina birgaituko da eta osasun dispensario ere bai. Proiektu horiek garatzeko auzotarren partaidetza ezinbesteko izan da. Guzti honetarako 384.815 euro jarriko ditu udalak. Landa auzoetan zenbait proiektu garatuko dira. Kreditu honekin, Bedaio auzoan, herriguneko errepidea konponduko da, aparkalekuak burutuko dira eta argiteria berrituko da. Guztira, 153.000 euro inbertituko dira 2 urtetan, aurten eta datorrengo urtean. Beste landa auzoetan ere zenbait ekimen burutuko dira, horiek ere auzotarrekin adostuz. Aldaban, aparkaleku bat eraikiko da. Urkizun, parkea birgaitu eta elkarteguneko lehioak konponduko dira. Eta azkenik urkizun errepidea asfaltatuko da. Segarren atala izango litzake etxe bizitzen alokairu indartzeko azterketa. Alokaira sustatzeko datorren deialdi egin aurretik etxe bizitza hutsen diagnostiko egin nahi dugu. Sakonean ezagutu nahi dugu nola animatu etxe jabek etxe bizitza hutsak alokairuan jar dezaten. Diagnostiko hori egin bezain laster diru laguntza deialdia abian jarriko genuke. Azterketa hori abiaburu hartuta. Azterketa begitaren eskabida EH Bildutik etorritakoa da eta guk begi honez ikusia. Guztira 60.000 euro jarriko dira. Eta azkenik, gizarte zerbitzuetako esparruan, larrialdiatarako diru laguntzak. Urtea amaitzeko aurreikuspen hau egiten dugu. Orain arteko bilakaera aztertuz. Kreditu beharko dugu diru sarrerak bermatzeko eta gizarte inklusioa bermatzeko. Guztira 28.500 euro. Eskerrik asko. Bueno, badauk. Osasun batzordean azaldu genuen kreditu aldaketa gehigarren horren inguruan genitula kezka batzuk eta ez zertarako erabiliko den diru hori, horretan ados gaude, bai bi laguntza konkretuen gestio moduaz genuen kezka. Eta zuzen ere, taki emango zaio, tainir hori emango zaio diru laguntza eta buru handuen konparsari ere emango zaiena.
Irutzen zaigulako, eta gu alde gaude jakina, emakumeen kirola sustatu eta bultzatu egin behar dela, otan ez dago dudarik. Argi dugu, Tolosako kultura munduratea behar dugula, eta bi ekintzaieko lortzen dute. Dena den, irutzen zaigu, azken finean, laguntza hauek eman direla, gobernua borondatea izan duelako, baina gobernuak borondateik izan ez balu ez zirela emango. Ez dagoela daraututa, olako laguntzak emateko prozedurarik Tolosako udaletxean. Eta iruditzen zaigu beste udaletxe batzuetan bezala, hemen ere martxan jarri beharko genukela olako prozeduran bat, oizkanpoko jarduera hauek diruz laguntzeko prozedura ahalik eta objektiboena abian egon dadin, eta ez laguntza ematea, alaz ematea uneko gobernuaren borondatearen menpe egoteko. Horregatik hasten dituen ginen, ogasun batzordean, kezka hori genulako, eta kezka hori azaleratu nahi genulako, baina hemen osoko bilkuran aldeko botoa emango dugu. Bai, egia da, ogasun batzordean bakezka hori azaldu zala, eta egia da, saiakera egin dezakegula, oiz kanpoko jarduera horietarako nolabaiteko ordenantza bat egitea, ez? Nik zalantzak baditut, gehieginezko ordenantzak eta gehiegizko mugak jartze bali madizkiogu bere buruari, gero zailtasun handiak izaten dira, ez? Eta horregatik ez dakit ez da egokiago ezoiko horiek batzordean bertan azaltzea, bakoitzak bere motivazioak ematea eta beste erabatea onartzea. Zalantzak dira modu guztietara hitz egingo dugu eta irikia gaude. Bueno, ez dakit, zuek, egokiena da banan bozkatzia. De acuerdo? Bueno, orduan 6. puntua, 2018/6 kreditu aldaketa, aldeko botuak, hau batez. 7. diru laguntzen eranskinaren aldaketaren onarpena, hau batez. Eta 8. konpromiso kredituen eranskinaren aldaketaren onespena, hau batez. Bueno, 9. puntua, itxitako ekitaldiko fakturen onarpena. Bai, faktura hauek dira 2018 ekitaldi honetan jaso direnak, baina 2017ko ekitaldiko data dutenak. Horregatik osoko bilkuratik pasa behar izaten dira. Bueno, aldeko botuak? Hau badez. Vale. Gero, 10. hiri autobusaren tarifen onarpena. Bueno, herri garraio zerbitzua lehiaketara atera zuen udalak, pixka bat kokatzeko gaia, martxoaren batean, gobernu batzordean kontratazio prozedura onartu zen eta Gipuzkoako aldizkari ofizialaren argitaratu. Lizitatzaile bakarra izan genuen, Kuadrabidean SL, apirilaren 26an adjudikazio proposamena egin zuen kontratazio mailak eta dokumentuen errekerimenduak eskatzen dituen 10 egunak itxoin ondoren, maiatzaren 10ean gobernu batzordeak ere adjudikazio proposamena egiten du, ez? Kontratuaren iraupena izango da urtebetekoa, ja jakina denez eta argitaratu denez, eta 6 hilabetez luzatzeko aukera izango da. Adjudikazioa jakinarazten den egunetik 15 lan eguneko epea utzi behar da kontratua formalizatu ahal izateko. Eta epe muga horretan beste lan batzuk aurreratu behar dira. Tartean baita ere tarifak onartzearena eta hori da gaur egingo deguna, tarifak onartu. Tarifak lehen zituen onura berdinak mantentzen ditu, aldaketa bakarra da bono sistema batetik txartel sistema batera pasatzen gerela, prezioa mantendu egiten da, bidaia bat 0,70 zentimo eta txartelarekin 0,32. Diktamenean azaltzen den modura, txartelak 3 euroko kostua izango du, baina fidantza moduan emango da, horrek esan nahi du gehiago erabili, ez baldin bada gehiago erabili behar txartela, eta baldintza egokian baldin badago noski, bueltatu litekela eta dirua itzultzen dela. Eta txartela kargatu ahal izango da autobusean bertan 5 euroko multiploarekin, ez? Baita ere aipatu, 4 urtetik berako haurrak
kargatu behar ez duten txartela izango dutela urbanoa erabilia ahal izateko. Cristian, zerbait, zuek? Bueno, aldeko botuak, hau batez onartu da. 11. 2018ko aurrekontuaren lehenengo hiruhilabeteko ejekuzioaren berri ematea. Zer behar duzu? Tori. Lasai. Printzipioz, azalpen guztiak ogasun batzordean emanda daude, da lehenengo hiruhilabeteko exekuzioaren berri ematea, dena normal joan da, eta horrekin batera ordainketen batez besteko epea betetzen da, bai Tolosako udaletxean, bai izaera administratibo duten entitateen artean. Hori da 11. Puntua. Eta, 12. Begoña, ez dakitzuk esango duzu izenburua edo, ne? 2017ko aurrekontuaren likidazioa. Hau ere, ogasun batzordean azalduta dago, txostenean batez ere deigarriak dira 10. puntua, hau da aurrekontuaren emaitza, eta positiboa izan da, iaz bai doikuntzaren baino lehen eta bai ondoren, eta gero 11. puntua, da diruzaintzako gerakina, positiboa izan da, eta geratzen da gastu orokorretarako gerakina 9 milioi tapiko gastu horiek aurrera egiteko. Honekin batera dago beste txosten bat, eta da egonkortasunaren txostena, eta hemen egin da bakarrik administrazio izaera duten entitateen artean. Hau da, Tolosako udala, Jurramendiko erakunde autonomoa, Erretengibel eta Tolosa lotzen. Txostenean agertzen da helburu guztiak betetzen direla, bai aurrekontuen egonkortasuna, bai finantzen iraunkortasuna eta bai gasturen araua. Horrek esan nahi du aurten ez dela beharrezkoa egitea inongo plan ekonomikorik. Administrazio izaera ez dutenak, diagnostikoa eginda dago, baina azalpen guztiak emango dira kontu orokorrarekin batera. Lotzenen kasua emaitza txarra da edo negatiboa da, baina erantzuna emanda dago, gaur justu eman dugun erantzuna horrekin ja bukatzen da, eta beste sozietateen kasuan osoko bilkura horretan emango dira azalpen guztiak. Norbaitek zerbait adierazten nahi du. Jakinarazi egin behar zian 2 puntuak, beraz ez dira bozkatzen, ez da? Ez, horiek dira jakineazpenak besterik ez. Bai, da plenoa jartzen da jakinen gainean eta punto. A ber, 13. ja horren berri eman dezue, orduan 14. alkatetzako dekretu hauen berri ematea, 2018ko apirilaren 1-tik 30. Eta hor sartzen dira 2018ko 651-tik 868. Ezerrez, bueno. A ber, urrengoa da, jarrita dago gai zerrendan EH Bildu taldeak aurkeztutako mozioa, ekainaren 10ko gizakatearen ingurukoa, baina horren inguruan dago mozio transakzionatua. Eskerrik asko zen, ekainaren 10ko gizakatea. Euskal Herritarrok gure etorkizuna erabaki ahal izateko egungo marko juridiko politikoak ezartzen dituen oztopoak nahikoa ez, eta egungo markoa are eta murritzagoa nahi dutenek gure erakundeak jo puntuan jarri dituzte. Herritarren oinarrizko eskubideak urratzeko inolako erreparorik gabe.
Katalunian aplikatu du Espainiako Estatuak aurreneko 155. artikulua, baina Euskal Herrian ere aplika dezake. Argi dugu, epe luzerako elkarbizitza bermatzeko ezinbesteko baldintza dela erabakitzeko eskubidea gauzatzea. Elkarrekin etorkizun demokratiko, justo eta duina eraikitzeko bidean inoiz baino argiago dagokigu askatasunaren eta eskubide zibil eta politikoen defentsan elkarri eskua ematea. Hain justu, ekainaren 10ko gizakateak balio behar du adierazteko herri hau ez dagoela prest atzera egiteko bere asmo eta helburuetan, aurrera egiteko determinazioa duela. Halaber, etorkizuna elkarrekin eraikitzeko borondatea erakutsi behar du mobilizazioak. Horrek posible egingo duelako mugak eta oztopoak gainditzea eta urrutira ailegatzea. Erabakitzeko eskubidea badugu eta arrazoiak ere soberan ditugu. Gauzatzeko ibilbidea elkarrekin adostea dagokigu orain. Eta hori guztia guztion ardura da. Herri bezala jarduteko garaia da elkarrekin. Ezin baitugu aukera historiko hau galdu, ezin gara geldirik geratu. Hori guztia dela eta Tolosako udalak dei egiten die Tolosarri ekainaren 10ean gure esku dago ekimenak antolaturiko gizakatean parte hartzera. Bale, hau da EAJ eta EH Bilduk adostu duten mozioa eta gaur ona udaletxeko pleno honetara ekartzen deguna. Bueno, gure aldetik mintzat Lasai. Bueno, erabakitzeko eskubidea bere horretan ez da existitzen, ez? Ez marko politikoan ez da ere zuzenbide konstituzionalean. Guk autogobernuaren ponentzian, behin eta berriz, eskatu dugu Gernikako Estatutuaren eguneratze eta hobekuntza eta horren proposamen artikulatua Eusko Jaurlaritzari aurkeztea tokatzen zaio, eztabaida produktibo bat lortzeko denen arten. Horregatik, mozioaren aurka bozkatuko dugu. Mila esker. Markatu. Bueno, gure ustez erabakitze eskubidea existitzen da pertsona garen neurrian. Hau da, robotak ez garen ez gero, sentimenduak eta adierazteko eskubidea daukagun neurrian erabakitzen dugu. Eta gaina eskubide hori intrinsikoa da gizakian. Herri bezala gure eskubidea da herri moduan izan nahi duguna adierazi eta egikaritzea. Gizarte bezala eskubide demokratikoa da herritarrek beraien buruaz erabaki, beraien egunerokoa eraiki eta beraien etorkizuna lantzea. Beraz, eskubideen egikaritze batez ari gara hemen hitz egiten. Herri moduan, gure herriak sujeto politiko, historiko, kultural moduan duen eskubide bat lantzea eta praktikan jartzeaz ari gara hizketan, eta herritar gisa, pertsona gisa, dugun eskubide demokratiko bat gauzatzeaz ari gara. Eta hori gutxi ez, eta parean hori ukatzen digun izaera erabat antidemokratikoa, atzerakoia, murriztatzailea duen estatu baten aurrean gaude. Estatu diegu gobernua aldatuta eta gobernuan egon daiteken alderdia aldatuta ere egoerak berdin jarraitzen dulako eta euskaldunok herritar gisan eta herritar gisan ditugun eskubideak errespetatzen ez dizkigutelako, izan batzuk edo besteak. Horregatikan adibideak gaur egun argiak dira, 155 daukagu martxan oraindik Katalunian. Egin beharrekoak eginda, hauteskunde berria deituta, Puigdemont etzan pertsona bat presidente jarrita ere, oraindikan 155ak martxan darrai. Lege eta eskubideak urratzen dizkigute eta gure autogobernu famosoa behin eta berriz urratzen dute. Etxebizitza legea, frakina, 1000 lege daude konstituzionalean ebatzita eta inpugnatuta eta gure herritarren eta gure etorkizuna eraikitzeko, gure eskubideak bermatzeko lege asko daude murriztuta estatu honen ondorioz edo estatu honen jarreraren gatik. Normalizazio politikoan 1000 dira adibideak ukatzen dizkigutenak gure eskubideak, gure herritarren eskubideak eta hor mahai gainean jarri nahi nituzke presoek dituzten eskubideen urraketak nola pairatzen dituzten egunetik egunera, preso zein senide. Aniztasunaren ukazioa da Espainiar estatua. Aniztasunaren ukazio garbia da Espainiar estatua. Estatu zentralista bat da, txuribeltza, berak
bakarrik nola eraiki behar duen bere etorkizuna guri inposatzen diguna. Eta korrupzio endemiko bat duena. Eta estatua diot, eta ez PP alderdia, estatua diot. Hor daudelako beste batzuek ereak eta bar ere, Andaluzian eta bar. Eta ateratze ez dianak. Beraz, argi daukagu estatu honekin, Espainiar estatuarekin, ez daukagula etorkizunik gizarte moduan. Izugarrizko lastrea da, baina argi dugu, gure eskubidea dela herritar gixan gure etorkizunak guk geuk eraikitzea. Horregatikan, gaur mozio hau aurkezten dugu, mozio hau eskutik aurkezten dugu, gogorra egiten zaigu aldi berean, aurreko astean EAJak ikustean nola, estatu honen ordezkaridan PP, gobernu korrupto, lapur eta postfrankista honekin oraindik aurrekontuak adosteko gaitasuna izan duen bere hitza jaten, 155 jomugan jarriz eta azkenean 155 martxan darrai eta aurrekontuak babestu dituzue, gogorra egin zait eta egin zaigu, baina aldi berean argi dugu eta gure esku horretan eredugarria da, desberdintasunak desberdintasun herri bezala erantzuteko beharra eta gaitasuna erakutsi behar degula ordezkariok eta herritarrak hori eskertzen dutela. Horregatikan gaur hemen pozten gea elkarrekin hau aurrera ateratzeaz, pena hau batez ezin atera izateaz, eskubide eta zaigalako hizketan eta eskubidea gauzatze hortan deno guztiok egon barko gineakelako, gero gauzatuko da eta bakoitzak erabakiko du zer nolako etorkizuna eraiki nahi duen, Espainia ilun honetan edota bestelako herri bat eraikitzen, baino pena izan arren, iruditzen zaigu gaur hemen gauden guztion artean bat izan ezik alde bozkatzea importantea dela. Horregatikan mozioa aurkezten dugu eta EAJarekin batera EH Bilduk edo elkarrekin aurrera aterako den esperantzaz eta nola ez, gogoratu eta animatu herritarrei ekainaren 10ean parte hartzeko, izen emateko eta sinisteko gure etorkizuna guk geuk eraikiko dugu, inorrek ez digula eraikiko. Nik ez naiz beste konsiderazio batzuetan sartuko eta mugatuko naiz mozioan testura. Ze hemen gogorra, adostea mozio bat eta gero publikoki esatea hori gogorra egiten zaigu, afirmazioa rotunduarekin, hemen herri honek egoera gogorra asko izan ditu bai. Orduan, luze emango luke, ez dut uste kontua danik ez da ere legebiltzarreko ponentziaren inguruko debateak onuntza trasladatzea eta uste dut gure egitekoa dela hemen mozioak eta hortarako ekarri dugu gainera esaten duenen inguruan hitzeitea albalimada era positiboan hori baita kontua. Guk esan nahi genduna da erabakitzeko eskubidearen aldarria, herri honen erabakitzeko eskubidearen aldarria ez dela gaurkoa. Aldarri horren inguruan herri honek egin du bere ibilbidea, ez? Baina bada alderaketa bat azken urte honetan gertatzen ari dela, eta da gure esku dago ekimena, eta alderaketa hori azpimarratu nahi nuke, herri ekimen baten eskutik datorrela, eta horrek garrantzia handia dauka. Herri ekimen bat da, eta herri ekimen horri lagundu nahi baldin badiogu, uste dut herri ordizkari garenok ere horri laguntzea eta babestea oso importantea dela. Eta horregatik, batetik edukiarekin, mozioaren edukiarekin bat egiten degulako, eta lehen esan duten bezala, herri ekimen horiek babestea importantea delako bat egingo dugu mozioarekin. Bozketa orduan? Aldeko botuak, aurkako botuak, mozioa onartu da. Eta azkeneko puntua, galderak eta eskaerak. Ni ez harritzeko izango, baina klinikako langileen ingurun hitzein nahi nun. Lehenengo eta behin aipatu nahi nun, zoriondu nahi duela klinikako langileek eman duten burruka. Azken finean ulertze duela egoera gogorrak diala, baina fruituak ematituztelare bai. Oraindik lotzeko daude gauza asko, baina fruituak emateko aukera asko ditula ez. Bestalde batetik gogoratzeare bai klinikako langileen lanbaldintzak hobetzea ez dutela Tolosaldeako osasungintzako
egoera konpontzen, bere kalitatea ez dela oraindik beste eskualdetan ematen den kalitate berdina, eta gure aldetik jarraitu ingo deula kudeaketa publikoa izan arte. Honen ariare bai, gogoratu nahi nun, apirilako 24 hemen langileek EH Bildun bidez mozio bat sartu zuten. Hemen onartu zana beste mozio bat izan zen, EAJak aurkeztutako beste mozio alternatibo bat. Eta bai badakigu beste udal batzutan langileek aurkeztutako mozio horiek onartutakon, osasun sailari jakinarazi ziotela langileek zeuzkaten eskaerak, eta erantzuna jaso dutela, udal horietan erantzuna jaso dutela. Nahiko genuke jakin ea Tolosako udala jaso duen erantzunik. Eta jaso baldin badu zenolako erantzuna izan den. Guk aurkeztutako mozioaren erantzuna? Ez dugu jaso. Hori da baldin bada galdera, ez dugu jaso. Barkatu, bideratu zen osasun sailera... Normalean bideratzen dira, onartzen diren guztiak. Nik bai jakin nahiko nuke, azkeneko, Erretengibel da Aldezarreko garapena eta sustapeneako, batez ere arkitektonikoa, bermatzeko, indartzeko elkartea, sozietatea. Ezakit, azkeneko legealdian egia esan ez da askotan bildu, azkenekoa ulertzen dut iaz bildu zala, bertan, diru laguntzak emateko ordenantza edo araudia aldatzeko proposamen bat mahai gainean jarri zen, eztabaida gai zegoen, hainez hitz egiten 2017az, Mazazpiko gainea lehenengo 6 hilabetekoa ulertzen dut. Denbora pasa da, Aldezarra herri honen bihotza dela inork ez du auzitan jartzen, komertzio kopurua, bizitza, daukan garapena eta maitatu eta indartu egin behar da, dauzkan Aldezarrak dituzten arazo eta problematika guzti horiek tentuz landu behar dira, irisgarritasun arazoak, etxe bizitzen ite faltak, zahartzaroa, egoera, bertako pertsonen egoera sozioekonomiko eta baita osasun eta adin arazoak, eta bar, ez? Erretengibelek hortan lagundu izan du, eta laguntzen du, badakitelako martxan jarraitu badagola, baina hor bat zegoen diru laguntza lerro bat, zeina berpentsatzea ikusten zen, etzelako erabate xahutzen eta bar, denbora desenteia pasa da, ez da bai da hoi zertan datzan edo dagoen ezakigu, ze guri behintzat etzaiko komunikatu, gero ezakit kontuen berri eman daen edo ez, ulertzen dut eman barko litzakela, baina hori baino gehiago prekupatzen diguna da, berrintzegu, ez da bai da hoi irigintzatik eman barrelma da, baina ulertzen dugu Aldezarrari etentzio gehiago jarri bartzaiola, eta zentzurtan, eztabaida pendiente horri utzi bartzaiola, beste batzu utzi bartzaien bezala, ez? Orduan, ez dakit horren ingurun, nola jazukon informazioa eta iraganeko kontu badan, zertan datzan. Ekainaren hasieran bazan asmoa Erretengibel baititeko, portzierto Erretengibel gainera baita ere da soziedade publiko bat, mahai gainean jartzeko, eta hor bakizute soziedade publiko guztien gainean aigeala hausnarketa sakon bat egiten udaletxean, modu guztietara jasota dago, eta ondo irutzea honen bazaizue, Angel Urangakin, teknikariakin behakin komentatuko dugu. Baina nahi duguna da, eztabaida hau urte bete hasi zala, mahai gainean jarri zala, teknikaria jarri zuen gaina, mahai gainean, eta zuen ardura da lehenago utzi berri izatea edo erantzunak lehenago ematea. Guk badakigu zein den gure ardura, eta aritu gea hortaz, horretik esate izut, hitz egingo degula, galdera erreguen tartea da, galdera edo erregua egin dezu eta erantzun dizut, ez dago egongo gehan Angelekin eta komentatuko dugu. Barkatu, uste den ere eskubidea dela hitza hartzea eta zure galdetzea eta erantzuna jaso dut, baina, interpelatzea arrazotzarik ikusten bale mazu, barka.
Ez dut arazotzat ikustet, erantzun dizut, eta komentatu dugu, eta kitxo, ez dela erantzuna bertan eman bardanikan, baiziketan hemen aurkezten da gaia, nahi bali mazute, eta gero komentatuko dugu. Besterik? Bai, badakat beste gai bat, azken hilatetan nahikoa present izan duguna maila honetan, gero zuk ere aitatu duzu, Olatz, autobus urbanoaren zerbitzua konpainia aldaketa, badakigu ikainaren 11ean sinatuko dela okerek ezean kontratu berria kuadra bidanekin, eta zerbitzua ematenak hasteko asmoa bukaerako, ekainan bukaerako edo. Espero ezagun zerbitzu ematen hastea eta tartean egon litezkeen arazoak bideratzea Tolosako herritarrek bere hiribus zerbitzua eguneko egunean erabili ahal izan dezaten. Prozesu honetan guztian guri beste kezka bat sortu zaigu, eta horreko batean langileen ordezkariekin izan genuen bileran mahai gainean jarri genuena, eta hain zuzen ere beharrezko ikusten dugu hiribusaren kudeaketa ereduen ingurua gogoeta bat egitea. Izan ere, badakigu, oraingo kontratua epe aldi baterako da, urte terdiren bueltan, badakigu ere beste kontratu batatako balitz Europa mailan publikatu behar dela, eta horrek badauzkala zailtasun batzuk, eta gure iruditzen badela garaia udal honek pentsatzekoa ea zerbitzu hori zuzenean udal langileen bidez kudeatzea izan diteken egokiagoa. Horregatik eskertuko genuke udal gobernuak egingo balu azterketaren bat, aukera horren inguruan, zen izango litzakeen aukerarik egokiena udal honentzako bai ikuspegi ekonomikotik, baina baita ere ikuspegi sozialetik Tolosako hiribusa kudeatzeko. Eta azterketa hori egitea edo bere baliabidez, eta bere baliabidea posible ez balin bada, teknikariak hankarga ondiegia dutelako kanpo konpresa baten laguntzaren bidez. Bai, gure asmoa izango litzateke San Juanetarako urbanoa martxan egotea. Ze gutxieneko zerbitzuak bestela ez genituzke, ez gutxieneko zerbitzuak ez dakite izango genituzken festetarako eta horrek arduratzen gaitu. Eta azterketaren inguruan Iñaki aipatu duzunarekin, hitz egingo dugu barne baliabideekin era posible dan azterketa hori egitea. Besterik? Baina amaitutzat emango dugu osoko bilkura, mila esker den hori. Tarte hau Tolosako udalak babestu du.